Artista. Artista. Eta herri guztian agintzen du. Nire izena Arturo da. Eta nire gaztelu handian bizi naiz. Oso dotorea joatea gustatzen zait. Diru asko dudalako. Eta hau da nire laguntzailea. Kaixo, ni Zorgina Morgana naiz eta truko magikoak egiten ditut. Nahi duzue bat egitea? Begira, hau sare normal bat dirudi, baina sare magiko bat da. Begira. Ez dago zer esalde batetik, ez bestetik. Orain, 3 arte zenbatuko du, eta hitz magikoak esan behar ditugu. Bibi-di-bo-bi-di-bu. Nola esaten duzu, Bibi-di-bo-bi-di-bu. Ez dut entzuten altua. Bibi-di-bo-bi-di-bu. Gozondo, gozen ba. Bat, bi eta hiru. Bibi-di-bo-bi-di-bu. Ta-ta! Hola! Badakizue nola deitzen naiz? Deitzen naiz Jupandi eta nire lana erregeari eta umeei ondo pasatzea eta barro egitea da, ere barte. Ja, ze barregarria zaren. Denok nire aurrean goela unikatuko zarete edo bestela burua moztuko duzue. Bera unikatu. Oso ondo. Ni erregearen laguntzailea naiz, eta gerran kontrakoi maldizioak botatzen die. Niri erregea espan diotu ondo bromak egiten burua mozten dit, orduan lagundu niri txarroak eman guztio. Gu nobleak gara eta bizatitan antolatuta gaude diruaren arabera. Goi noblea eta bere noblea. Soldatuak izateko prestatzen ginen. 6 urtekin erregearen gaztelura joaten ginen. Eta 4 urtekin militarrak izateko prestatzen ginen. 21 urtekin saldunak biltzen ginen. Lan errezak egiten dugu. Gurasoak esaten zuten zein gizonarekin ezkondu behar ginen. Ezkontzen garenean, zenar esaten zuena egin behar ginen. Ezkontzen ez baginen monasteriora joaten ginen. Etxeko zereginak eta umeak zaintzen dira. Oinarrizko jantzia eta
bezaren. Larruzko mantuak eta puntaduren unitakoak eramaten ditu. Okela eta espezia garestia jaten du. Okelari akonpainatzeko ardoa eta garagardoa edaten genuen. Gu oso ondo jaten dugu, okelak eta barazkiak jaten dugu. Guk egunero otoitxo egiten dugu gure herria bermatzeko. Gure arropa simplea da, beti arropa berdina eramaten dugu. Oso txarto bizi gara. Familia osoan egiten du. Egunean zehar, nekazaritzak lan egiten du. Lortutakoa erregearentzako da eta oso gutxi jaten du. Horiek lan egiten dut eta neska batzuetan ere bai. Bikingoak etortzean erregearen gaztelura inoten gara babesteko. Etxe txikietan bizi gara eta ondo animaliak daukagu. Eta erregearekin akabatuko dugu. Eta zuek, emango zuen guztia! Edo estela ez duzue eguzkia berriro ikusiko. Ez duzunak berriro eguzkia ikusiko zagerete zuek, nobleak lagundu! Eta hau izan da gure Errege Arturoren historia. Espero dugu zuei asko gustatzea. Beste arte.